Bai, hala da, disko berexia izan du da. Joan den urtin hemen naiz irratian gramofonoan itzen genuen zentsuran inguruan, hori izan zen izpide, aurten ere ginen dugu gramofona, urtarriletik aurrera, baina joan den urtean zentsura zaritu ginen eta bueno, bai, bagenulako lako kezka bat, azken aldian zentsuratuak izan diren artista, abestia, artista, azken aste hauetan telebista saioak ere ikusi dugu nola azkenean bukatu behar izan duten. Eta kezka horrek motibatu du lan hau, ez? Iruditzen zaidalako, ez ote garen atzera pausuak ematen ari edo. Gainera kontutan hartuta, gaur egun ikusten ditugun ondorioak edo, zeozer zentsuratzerakoan, iruditzen, adibidez, frankismoarekin konparatzen baldin badugu edo, ez dakit, sentsazioa dut gaur egungo zigorrak larriagoak direla, ez? Garai hartan, akaso abesti bat debekatzen zenean, jartzen zitzaien no radiable edo, zera etiketa hori, eta ez ziren irratietan emititzen edo, baina gaur egun ikusten ditugu artistak kartzela zigorrakin edo olako ondorio larriekin, ez?